EH Bilduk proposamen bat egiten dio Lazkauko udaleko landalur batzordeari. Antola ditzala 2022ko udaberrirako Lazkaoko baserritara bisitak gidatuak. Bisita horietan, baserri bakoitzak bertako lanbide baten erakusketa antolatuko du, eta haiek ezagutuko ditugu baserriz baserri joan da lazkautarrok. Izan ere, gure iritziz, zerbaiti dagokion garrantzia emateko ezinbestekoa da ezagutzea. Ezagutzen duzuna maite izan dezakezu, ez ezaguna zailagoa da. Lazkaon baditugu beren ekoizpen hutsetik bizi diren baserriak, baina gehienak baserrikoa jarduera osagarria dute. Are gehiago, badira baserriak bizileku huts direnak ere, eta hori askotan bertakoek hala erabaki dutelako gertatu da, baina ez beti. Baserritarrek beren etxea bizileku ez ezik ustiategi ere izan dezaten baldintza duinetan lan egitea ahalbideratu behar diegu. Baldintzen duintasuna eskuratuko badute, ekoizten dutena saltzea lortu behar dute. Bizibidea eta etekin ekonomikoa emango dien baldintzentan saltzea. Kalean saldu behar dute. Beraz, kaletarrek baserria ezagutu egin behar dute hasteko. Baserri bakoitzak lanbide bat erakustea proposatzen dugu. Tresnak erakustea, hiztegia, lanaren urratsak, noiz egiten den, zer hartu behar den kontuan, teknologiak zer bilakarea izan duen langintza horretan, zenbat jenderen artean egiten den, ahal diren lanetan, bisitariak ere parte hartzea litzateke interesgarriena. Esperientzia bizi izatea.